Noiz izatu zenun, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nipunean. Zuek ardiazu. Te lo daré por la noche. Kartzelak ez dizu soilik askatasuna kentza. Orduan zer. Nobia bat nuen. Hemendik alde egin behar zuela esan zioten. Ez dirudi anaiak zaretenik. Kontu zibili horrekin. Salaketa bat jaso dugu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez dena erramatu. Oye, esto no es una biblioteca, ¿eh? Si quieres leer, ya sabes. ¡Vete, Marco!